Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, geure baino astelen zoragarriagoa izan dezazuela. Ez da giro, bigarren kafearen estudioan. Lanera iristeko arazoak errepidetan. Oetik ateratzeko arazoak izaretan. Astelena, bete-betean. Pixka bat, eta iraintzeko intentziorik gabe, Urkullu koloreko eguna da. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkullu jauna alaitu arpegi hori. Gaurko egunez jaio zen Inigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Euskal Autonomi, Eusko Alderdi Jeltzale alderdiko politikaria. 62 urte bere adineko asko bezala erretiroan pentsatzen ariko ote da Urkullu? Ez pentsa, politikarien artean gaztea da. Kamerungo estatuburuak, Paul Billak, 80 urte ditu. Kamerungo presidentea da 1982 geroztik. Nazkatuta egongo da, ba? Hainbeste urte karguan, gizajoak deskantzatzeko garaia duan ezkero. Urrun dago Kamerun bai, eta lotura ona da, baina ez alda goizegi rock radikal basko giroan murgiltzeko. Ados, eta zen nahi du berorrek kopla eta flamenkoa adibidez? Bueno. Gaurko egunez jaio zen Rocío Jurado, Espainiara abeslari eta aktorea, kopla eta flamenkoaren erregin, Dibak aipatzen hasita beste bat aipatuko nukenik. Gaurko egunez jaio zen Francesca Caccini 1587an. Konpositorea izan zen, abeslaria, musika irakaslea eta barrokoaren hasieretako olerkari italiarra. Eta aitzindaria, opera bat sortu zuen lehenengo emakumea izan zen. Goazen beste emakume batekin. Gaurko egunez 1914an jaio baitzen Balendine Albizu, euskal poeta. Zumaian jaio zen eta ekaztezelarik garatu zuen artearekiko zaletasuna. Antzezten, idazten, eskulturako modelo gisa, handik eta hemendik ibiltzen zen Balendine, gerra zibila iritsi zen arte. Frankistek Donosti hartu zutenean, 1936ko irailaren 21an, itsasontzi bat hartu zuen jaioterrian eta Hondarrara jo zuen. Emakume bakarra zen 40 gizonen artean. Ixaka López Mendizabala eta Tolosarrarekin Bilbora abiatu zen eta han ezagutu zuen bere senarra. Bertan, jardun zuen Balendinek gudariei laguntzen, jaten ematen, arropak garbitzen. 1937ko apirilaren 26 hartan, Gernikan zegoen Balendine. Hegazkinak azaldu ziren eta bombak lertzen hasi zirenean, lubaki batean gorde behar izan zuen. Mundakara itzultzea lortu zuen eta haserretik bere lehen poema liburua idatzi zuen, Gernika sutan. Legarreta, Katxalin Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabigurte, Francisco Araluzea, Eskato ere bat, Gernikan. Gerra zela eta lehenengo bidartera eta ondoren Venezuelara ihes egin behar izan zuen poetak. 1985an itzuli zen Euskal Herrira. 2 olerki sorta argitaratu zituen, olerkiak eta nere olerki txorta. Liburu hartakoa da, zu eta ni bakarrik olerkia. Toki honena badakit nundan, eta berakin nago liuraturik. Etxe txiki bat mendi goigoian, mendi zeru ur eta biok bakarrik. Bakoitzean bazkat nire bihotza eta etxea,
dago etxe txiki bat mendi artean, mendia zeru eta urak bat egiten duten lekuan, Garaion sorgingunea izena du Araban dago, eta Josune Belez de Mendizabalek hortaz hitz egingo digu gaurko saioan. Banengoen ni bai. Banekin Josune erdi sorgina zela. Atlantikaldia barkatu bukatu da eta valorazioak egiteko ordua iritsi da. Egon ez zirenentzat gertatu dakoaren errepasatxo bat egingo dugu. En el fondo yo me siento infiel. Por primera vez no quiero que me pille un tren. Si no siento las cosas gigantes. Por primera vez no quiero verte enloquecer. Si me doy la vuelta y pongo Palmira Dual Jimenezekin Ijito Herriak eta feminismoak duten loturaren inguruan arituko gara, eta kera elkarteak egiten duen lan azalduko digu. Juan Ignacio Artxoagarekin Amerikako estatu batuetara joango gara, edo agian ez. Europa eta herrialde Amerikarren arteko harremana zariko da antropologoa. Ea ilunen bat argitzen digun, eta kopetilun amaitzen dugun saioa. Eta beti bezala maite dutekin hasiko dugu gaurkoa. Maite ditugun gauzak aipatuz eta zuenak entzutea gustatuko litzaiguke. 688-722-444 telefonan edo gure sare sozialetan abildua bigarren kafea begiratu eta agertuko zaizue. Zer maite duzu zuek? Bueno, hori, has gaitezen, astelena dela. Kafea beharko dugu bai. Iraiako 18 ditu gaur eta astelena da, ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin June Romateti barguren, egunon? Egunon. Zuekin Goiuri ezeiz arandia, Goiuri Egunon. Gabon. Egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 625 garrena du, goizak 10 eta 15 minutu, eta iraiak 18, gu hemen 3. Zuek asko bazarete 18 edo 18.000 izango gara. Eta hurrengo 2 ordu hau behintzat elkarrekin igaroko ditugu hemen txen. Naiz irratian, bigarren kafean. Por primera vez me estoy moviendo entre los grises, por colores que no me erizan la piel. Sé que así me irá mejor, o eso me dicen, pero en el fondo yo me siento infiel. Por primera vez no quiero que me pille un tren, si no siento las cosas gigantes. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gorko saioa eta dagoeneko mentxatean badugu mugimendua. Gorkak esan digu egunon, zemuz asteburua. Gorka, hori galdera potolo xamarra da. Alegia, asteburua zemuz joan den erantzuteko saio guztia beharko genuke. Akaso laburpen emate egingo dizuegu, ez pentsa. Eta Gorkak dio, ni festarik festa urretxun, Inigo nik ere zubezela mikrofonon eguerdion esan ordez, arratsaldeon esaten dut. Hau sendatu beharra daukagu, Gorka. Ez dut maite hasierak aurrekoan irratin ezen grabatu arazo teknikoak, bai beti dira lehenengo gunak komplikatu xamarrak irratin gintzan gabiltzan ontzako, edo zein lanetan dabilenarentzako. Lehenengo horiek beti dira pixketko erapilatxo hauak. Lehenguan guraso batek esan zidan,
umeak eraman eta egokitzapenaren historia honekin, aurrekoan Josune Belezen Mendizabalekin eraritu ginen, egokitzapena zela, eta esaten zidan, jode, egokitzapena irakasleentzago izango da. Zenik seme-alaba kantxe utzi eta gustu asko eta etxea eramateko komeriak izaten ditut, eta ber, jastengian normal, eta hortxe zebilen, Gorkazuk ere egokitu barra daukazu, eta zuek entzule. Iraiak 18 ditu, eta itzakiak pixka bat usatzen hasi barra daukagu. Eta maite dutekin abiatzeko, uste dut hemen gaurre freskoen dagoen emakumearekin abiatuko dugula maite duten tartea. Goiurirekin, ez? Uste june dagoela freskoen, akaso gaztetasunaren ondorioz, ez? Bera ere ibilitakoa da, azte buruan, baina tira. Atzo ondo eskantzatutako agian. Hori ere, bai. Izango da. Bueno, zein da zure maite duta, June? Nire maite duta da, justo sarreran aipatu dugu Atlantikaldian balorazioa egingo genula, eta egia da, niri herrian harrapatzen didan, beti nahi gabe edo nahita, zerbait ikusi edo entzuten duzula, eta ontara nahita joan nintzen. Baina niri agongora eta Olaia Inziarteren arteko kolaborazioa benetan polita izan zen, ze gu junginen niria entzutera ez genuen ezagutzen, eta pixka bat musika ezberdina entzutearren, eta kontzertuan zehar eginen pentsatzen ea nola kombinatuko zuten bi pertsona hauek, ze Olaia gustuko dugu eta entzuten dugu, eta ez genuen oso ondo ulertzen lotura nola egin ziteken, eta benetan oso kolaborazio polita izan zen, asko disfrutatu genuen, eta hori, Atlantikaldiak ematen ditun kolaborazio horiek maite ditut, ze gozada bat izaten dira entzutea, jendea ez dezuna ezagutzen dezunarekin, eta oso polita izaten zen. Pentsa, hausaz, baina jaso dut WhatsAppez, justu, niri eta Olaiaren arteko bideotxo hau, eta momentu batean entzulekin elkarbanatuko dugu. Has dejado amor en Francia, que sea mejor que Has dejado amor en Francia, que sea mejor que Ziurrenik Atlantikaldiaren ezaugarri edo balio erantzi nagusia elkartzea hauek dira, ez? Uztartze artistiko hain berezi hauek, ez? Hori da, eta batzutan gertatzen direla, espero dituzunak edo, gehiago kombinatzen dizutenak, iaz Tanxo Gairas eta Neomak bat entzutea izan zen izugarria, baina biak oso antzekoak dira, baina nidiaren besteak entzun da, ez genuenla oso ondo ulertzen dola elkartuko ziren, eta izugarriak izaten dira olako kolaborazioak. Hau Olaia nidiaren kantua bestan. Berriz ere nidia kantua, baina biak hortxe biliziran. Tira, bide batez eskerrak eta ni burgi kazetari eta idazle eta artistari, antxe bilizelako eta bidali dizkidalako, eta kasualidadez orain zure maite dut aipatu duzunean, hortxe nukan niri eta Olaiaren arteko hau, eta elkarbanatua izan dugu gure entzulekin. Un silencio que rodea, una calma suave, que es el que de todo así, varias vidas. Goiuri Zeizarandi, egunon! Egunon. Zemuz? ¿Es ondo? Ai... Super ondo! Disimulatzen aize ondo, bai. Ez, buena, Buah! Orain txelo. Olatuaren aparrean. Asia agia daukan, Goiuri. Bai. Zein da zure maite duta, Goiuri? Nik maite dut, ezkontza baten ostean, urrengo goizean,
ezkontza horretan egon diren batzuekin elkartu, eta txutxumutxuka aritzea. Momentu hori, elkartzen zarenean aurpegiak ikusten dituzu, zein baino zein okerrago, aurreko egunean jendea, ez dakit, ezkontzatara dotore joaten da, ez? Edo joan ohi da. Eta horrengo goizean, dotoreziak aztuta ikusten dituzu neke aurpegiak, aje aurpegiak, eta hasten zarenean txutxumutxuka. Nik ikusi nituen ez dakit zein eta ez dakit zein. Ui, bai, esaten dute, ezkontza batetik beste bat ateratzen dela, beti. Ui, bai, ez, baino, honek ez altzuen eskalaguna, ez, baino utzi zuten, ezkontzan honekin ikusi nuen nik. Baina hori da, ezkondu denaren lehengusua ez da, eta, bai, eta, bueno, baina hori urruti bizi da, bai, baina, bueno, eta gero ikusi zenuen ez dakit zein, nik ikusi nuen korrika komunera joaten, uste dut gaizki zegoela, bai, eta ez dakit zein, galtzak apurtu zitzaizkion, eta, orokorren txutxumutxuka ibiltzea ez da gauza hona izaten, baina ezkontza baten ostean baimenduta dago. Baina gainera, ezkontzetan ezkontzetan gauzak hortxe geratzen dira. Ezkontza guztitan jendeak ligatzen du. Naiz eta ez gertatu ezer. Baina badaude gauzatxoak gola, gustore ibili diren jendearenak, eta ezkontzan bertan, gero gauza gehiago gertatu badira, goiuri, zuk erabakiko duzu, kontatu nahi dituzun, edo ez, edo gero eguerdiko 12ko kafearekin kontatuko dizkiguzun. Baina bai, ezkontzetan beti dago, olako gozea bat, ezkontzaren baitan, eta askotan hortxe, ez, besterik gabe, egia da, ezkontza batutatik beste bat ateratzen dela, eta baina. Bai, ni ere oso ados nago, eta asko gustatzen zaizkit biharamun horiek albalin bada ezkongaiekin. Bai. Biharamun hori eguerdiko 11:12 denak erdi oendik nekatuta, erdi ajearekin, eta bueltaska bat, kalamarrak, eta marianito batzuk, eta marabillosoa dira. Bai, uste dute, ezkontza batek gertukoak badituzu behintzat behar duela horrela bukatu, biharamun horretan. Bai. Guztiz ados. Entzuten ari gara, el bolero del fin del mundo. Iko Kuyagua talde, ez da egite anitza, ze mundu osoko kidez osatuta dago, Madrilen daude finkatuta, eta urrian Euskal Herrian ibiliko dira. Ordurako gehiago kontatuko dizuegu, eta izango ditugu zuekin sarreratxo batzuk ere elkarbanatzeko, baina, mundua amai ez dadila. Amaitu behar badu bolero bat abesten edo dantzatzen izateare, ez da gauza txarra. Baina, tira, amaitu behar badu hobe sorginen inguruan ibiltzea, eta gaur, esan dugu, goiurik sarreran esan du, banekien bani Josune Belez de Mendizabal sorgin xamarra zela, eta Josune, baiestatzen ari zara. Egunon eta ongitorri. Egunon, bai. Bai, sorgin pixkat, ez dakit kutsuare badaukat, nunbait, baina, bai, sorginak, edo sorginok, etxea baldin badugu, hemen Araban Oza eta Herrian da. Otaza auzoan ematen du holan, ez? Otaza, Ozaeta, bueno, bertako baserri eder batean bizi dira Amaia eta Julia, hoie dira gure sorgin top, creme de la creme, eta Alazne eta Mirenekin batera, Garaion izeneko proiektua daukate eskuartean, akelarre kultural beroa prestatzen digute, beti, urte zurte, eta, hori da, gure sortzaileen kabia, gure, umen gozamena ere bai, zezumezko laberintuak ere bai dituzte bertan, ez dakit zuek ezagutzen duzuen. Bai, izatez. Lo maravilloso hori. Badago bigarren kafean horrelako, zagit, promesa latente bat, ez? Horre, badagoena. Garaionera joan behar dugula, bertan bigarren kafe bat egitera, eta beti da gor, eta egingo dugu, zalantzarik gabe. Baina, ala eta guztiz ere, gure entzuleak kokatzen joateko oso ondo izango dugu, Josune Belez de Mendizabalen eskutik, Garaion, gune hori ezagutzea. Baina, hortan murgildo horretik, Josune, zuk eta biok oraindik gure maite duta bota behar dugu. Zin da zure maite? A ber, claro, nik sorginak esan behar nuen, baina, hori evidentea denez, begibistakoa denez, botako dut beste bat, pixkat Juneren aritik, aste honetan, eta dakizuen bezala, aste azkenean, itzein genuen eskratxe gauari buruz, baratza aretoan gertatu diren 6 proposamen berritzaile hoien inguruan, eta hori, nik da gustoko dudana. Hau da, performance edo kontzeptu baten inguruan egiten diren irakurketa oso pertsonalak, ez? Batzutan nolak, esate duzu, baina zertan ari da. Adibidez, pixkat kokatzeko entzuleak ere bai, adibide bat jarriko dut, Dani Rosadok ekarri zuen bere pieza, eta, hortxe ikusten genuen tipo bat dantzan,
flamenko itxurarekin, ez itxura fisikoa, baizik eta dantza egiten zuena zen flamenkoa, baina momentu baten, bizikleta baten gainean, beitu, eskratxe antzeko zerbait egiten gurpilarekin, gurpila mugitzen, hori pixkat malabareak egiten, eta aldi berean abesten, hor kopla bat edo, ez dakit, flamenkoa abesten, orduan, horako uztarketa, kontzeptuala ere batzutan ez duzuna oso ondo aditzen, baina disfrutatzen duzuna eta erakartzen zaituena, ni gauza horiek, proposamen berritzaile horiek eta ausartak, batez ere ausartak, ze publikoa uzten gaitu holan, en plan de zer, hau bete hortz, baina gero, aukera dauka tipoak ere bai azaltzeko, eta ez, badu azaltzen ere, bost, niri gustatzen zaizkit olako proposamenak. Piskat, bizipoza ematen diatenak, eta esatu, noski baiet, zeba ez, zerbait ezberdina egin, ez? Bai, piskat astintzea buruak eta bihotzak, eta hortik andoa, nire maite duta. Aizu, ona, bai, guri gustatzen zaigu pixka bat dena astintzea, eta astintzen jarraituko dugu, baina nik ere maite duta bota beharko dut horrelakoren batean, naiz eta nik ere baditudan, pixkat goiuri bezala, astelen zamatxu edo zamati xamarraren, ez dakit, gizalarrua edo olako zerbait badaukat bai. Bai, ibili zara, Perseguidos por los lobos, 3 conejos escapaban, corren por bosques... Bueno, bide bat, ez ere asteburuko maite duta da, deskubritu dudala, eta seguraski denbora bat darama publikatuta kantu honek, goiuri, baina Ismael Serranoren Fábula de los conejos. Eta, buruan horrela eztanda egin ditze, historio honen bitartez, ipuin moduko honen bitartez, bai, esango juri? Ia betetxo dauka, Ia betetxo, bale, baina nuen, Ismael Serrano desente jarraitzen dut, eta naiz, badakit, Instagramen ikusten dut horribili dela, munduko abesti tristenarekin bueltak azken hilabetetan, eta ez da gizer, eta baina, deskubritu dut kantu hau. Zergatik deskubritu dut kantu hau? Madrilera joan naizelako asteburuan, eta Madrilek ere erakartzen hau pixkatu, eramaten hau pixka bat Ismael Serrano entzutera. Baina kontua da lagun mexikar badu da, oso lagun ona, nire lagun mexikar honena edo, eta Europatik bidaian zediela, eta santzidala, pues banator handik Europatik, eta pasago naiz Bartzelonatik, baina astean zehar zen, bigarren kafea genuen, eta gero ja larun batean Madrilera, baina astelen goizean bagoaz, eta, total, larun batean hartu nola kotxea eta jo nintzen Madrilera, arratsaleko 7 eurak elkartu, bera eta beste bilagun mexikar ezagutzen ditudanak eta, bat alemana eta beste mexikarra, eta, beraiekin afaldu, parranda egin genuen, olako beste lagun mexikar baten, lagun madrildar baten, ez da gizeinek utzitako etxe batera joan ginen, eta antxilo egin genuen gaizki eta gutxi, eta goizan agurtu nitun, eta buelta egin nun, eta pentsatu nun joaterakoan, mereziote du, Madrileraino joatea, junda etorri egiteko, eta antxe, behiekin ez dakit, 10 ordu egoteko, ze goizan loziran, eta ja nitun agurtu, baina merezi zuen, eta maite dute, oraindik konbentzitzea, nire burua, merezi duela, ez horrelako, Madrileko asteburu azkar horiek egitea. Eta gero, maite dut gainera, horrelako planen paraleloan sortzen diren besteak, ez? Eta Madrilen badut lagun on mordoa, eta bereziki, bat, Raúl, ez? Eta idatzi nion, haizu, Madrilen untz noa, bazkaltzea iritsiko naiz 4etan, planik ezpalin badaukazut, familia guztia daukatetxea, baina etorri, gu posten egongo gera, baina etorri etxera. Azkenean egon nintzen lagun honekin, igande goizean letren auzotik kafe hartzen beste lagun batekin, eta Madrilen ez da gizen bate pasanun, egun oso bat ere ez, atxaldeko 4etan iritsi ba nintzen, da goizeko 11etan alde egin 12etan, pentsa ez, 20 ordu. Baina, askora komandit asteburuak, eta nik ere goiuri bezala, eta G puntu bat, zen lagun mexikarrekin tekila edanez, gauza espainolagoak jan eta dana izituzten, baina ardoari, mantzanilari, eta ondorek gintonikari, hori ez da dituz espainola den, baina, dira, gogorre mantzieten, eta nik besterik gabe bide laguna lanak egin dituen. Ja, ziurrenik. Bai, bide lagun lanak. Euren Sanchokan izan nintzen. Hori ere pozima ederra, Bai, batzutan, bai. Bestetan pozoina ederra. No hay que perderlo en bogadas. Goizeko 10:32 minutu, Ismael Serranoren Fábula de los conejos kantu honekin, aurrera egingo dugu dagoeneko, eta murgilduko gara Josune Pelez de Mendizabalen eskutik, garai ona dugu, bertan murgiltzeko ere ongitorri guztioi, bigarren kafera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. Garaion sorginguneari buruz hitz egingo digu gaur Josune Belez de Mendizabalek eta, bueno, sorgin gunean kokatzeko erre zenituzten Xabi Solanoren kantu hau. Josune, esan da bezala, bueno, sorkuntza eta sorginkeria biak akaso uztartzen dituen gunea da Garaion, akaso horregatik nahi dugu bertara joan guk ere. Bai. Ez dakit, bueno, oso magikoa da, baina beitu, magia aparte zirbitzen zaizue hau zuzenekoa denez, nire, bueno, justo pertsona batekin nengoen gehatuta, eta ari da pipi, bueno, momentu batean altxatuko naiz, momentuz hor daukat atean, joka, baina igual desagertuko naiz, magia pixka bat egingo dut, eta sorginarena, baina, bueno, bueltatuko naiz 20 segundutan, bale? Osea, zuek ez duzue antzemango. Bueno, igual, justo streamingen bidez ikusten ari zaretenok bai, baina bestelan ez, ze isilune bat egingo dut, ez da normala, Josunek isilunerik egitea, baina baldin eta egiten badut, desagertu nahi zela esan nahi du, bale? Bueno, eta hau esan da, nik ez dakit, ajerik bai, baina ostras, nago atope, ni ezke zuekin konektatzen naiz, eta jazta, ni ja kafeina agora. Bigarren kafea hartu dut gaur saioa hasten genuen bitartean, eta Josune Belez de Mendizabalek 3. kafea ekarri dugu, ja. A ber, joli, beitxu, eske deika daukat gaixoa kanpuan, bueno, aberan esan izun, 20 gutxitan, eska, bueno, venga, ni banoa neria kontatzea. Ze kontatuko dizuet, Garaion zergatik Dakar? Bueno, pues nire asteburua pixkat goiz hasi delako, eta ostegunean egon nintzen Amets Arzailuzekin batera Artedramak ekarriko duen produkzio berri baten hastapenean, bai? Eta, bueno, Artedramak landuko du, nik uste dut oso ezaguna dela ja, 4-5 urte ditu, Amets Arzailuzen liburu honek, ezta? Minan izenekoa. Hori izango da Artedrama Anderlipus buru duen antzerki taldeak landuko duen urrengo antzeslana. Eta hortxe ibili ginen, Amets Arzailuzek ekarri zuen bere liburua, bertan Ibrahima Balderen historia kontatzen du. Ibrahima Balde, Gineako Nakrin bizi zen, pertsona zen, eta bere anaiaren bila juten da, eta periplo horretan, Afrikatik ibiltzen da, leku batetik bestera, Libiatik ere pasatuta, azkenean, Hendaiara ailegatu zen, Irunera ailegatu zen, eta hortxe ezagutu zuen Amets Arzailuzek. Hau dena asko hobeto, zalantzarik ez, Ametsek kontatzen du, hortxe ibili ginen, Garaionen, 1 ordu eta erdiko hitzaldi batean, harrituta egia esan, nola kontatzen zizkigun gauzak, aukera izan baduzu irakurtzeko, baina oso liburu, nola esan, soila da, esaldi laburrak ditu, simpleak begibistan, batzutan, literatura ere oso dotore irakurtzera ohituta gaude, baina ez, da pixkat bere hizkuntzan, Ametsek esaten zigun frantsesez kontatu ziola bere historia, eta berak euskaratu zuen. Eta oso esaldi laburrak, eta apurka-apurka, kolore gabekoak badira ere, emoziori gabekoak badira ere, gero, pixkat, barruraino sartzen zaizun kontakizuna da, oso gogorra, migrante askok eta asko pairatzen dutena, eta horren inguruan ibili ginen hor Garaionen, pixkate Ametsek hori dana kontatuta, eta Anderlipusek ere, azaldu zigun hori dela, euren urrengo antzeslanaren gaia, ez? Honetan oinarrituta, bertan oso antzesle gazteekin ere bai, eta, egia esan oso momentu unkigarria izan zen, oso polita ere bai, nik gainera jakinda Amets Garaionera zetorrela, esan nuen, ezin dute kalerik egin, eta erosi nuen, fijau, osea, ja, 4-5 urte, Ametsek historia hau idatzi zuenetik, eta orduan hartu nuen liburua, eta egia tita baten irakurtzen dela, eta astelehenetik osteguna bitartean, tartetxo ezberdinetan irakurri nuen, eta gero gozatzeko aukera izan nuen hitzaldi, solasaldi horretan. Beraz, produkzio berria dakar Artedramak, beti bezala ere lotuta gaur egungo egoera sozialei,
eta ze aurrekoa ere atzerrian lurra garratz izenekoa zuen, eta bueno, hortikan ere migratzaileen bidaien buruz hitz egiten zuen, eta oso interesgarria, Orduan gustatu izan zitzaidan asko egotia abia puntu horretan, ez? Pixkat ja, mamietatik ezagutzea zergaitik, eta gero, batez ere, behitu, egokitzapenera bueltatuz, ea nola egokitzen duten liburua antzeslan horretara. Bai, bada erronkatxo bat, ez? Baina... Bai. Bueno, seguru lan honek dutela, atzerrian lurra garratzi izango da azken hilabete hauetan antzoki, gehienetan o gehiagotan egon den lanetako bat, ez? Oiana Maritorrenak ostegunero ekartzen digu arte eszenikoen agenda, eta lan asko egin dute, Ander Lipus gurean izan genuen, kontatu zigun pixkat lanketa edo sortze prozesua nolako izan zen. Bueno, uste dut ezagututa, ez, arte dramaren faktoriatxo hori, seguru moldatuko direla, minan behar bezala taularatzeko, ez, Josun, Bai, zalantzarik ez, ni, kuriositate handia egia esan, Bai, kuriositate handia, Ander Lipus, ezaguna dugu, oso ezaguna da Euskal Herrian, eta nik aukera izan dute ezagutzeko Aulestin antolatzen dituzten jardunaldi eder batzuetan, non hoie dien udaleku antzekoak, artestenikoen udalekuak, eta hor 7 egun egoten zara buru belarri formakuntza jasotzen eta gero antzerkia ikusten, eta hor ere Ander Lipus gehiago ezagutzeko aukera izan dut, eta asko gustatzen zaite egiten duena, eta ze ikuspegitik, eta nola lantzen dituen gauzak, eta batez ere, zenolako taldea daukan, ze beti biltzen da antzesle berriekin, eta gazteekin, eta oraingo honetan, egongo diren hoietatik, Sanbo, Mikel eta Eiara, hoiek ezagutu nituen aurten aprileko jardunaldi hoietan, Adel izeneko jardunaldi hoietan, eta polita izango da gazte hoiek ere ikustea martxan, ezta? Beraiek dantzertin ari dira, arte eszenikoen eta dantzen eskola Bilbon dagoen horretan, ezta? Eta polita izango da, polita. Bai, nik kuriositatea daukat, eta niri ere asko gustatzen zaizkit prozesuak, ezta? Nola, ideia bai, baina gero nola garatu, eta, eta segurazki, garai honek aukera hori ematen dizu, ikerketa lan hori egiteko, edota zure erresidentzia edo egonaldi artistikoa egiteko aukera. Eta horregatik esaten nuen hasieran, sortzaileon kabia dela, Araban badugu izugarrizko sortea honekin, Amaiak eta Juliak eramaten duten sorgingune eder honekin. Eta gauza gehiago, asteburuan, Euskal antzerki zalen, topaketa feministak izango dira, garai honen. Gauza pilo bat dituzten eskau. Ez dute atxedenik hartzen, hor, beti gertatzen dira gauza mordoa. Behitu, Inigo, esango dizut, atxedenarena ez da txantxaz ez dute hartzen, ez edia oso kurrela benetan, eta aurrekoan idatzen nien, guk ere gure gauzatxoak nahi genitulako egin, eta esan zidaten, Josune Maitia, 2 egun hartu ditugu jai, eta esan nuen, jolin, gozatu neskak, 2 egun jai, hauek, bai, suta fuego ibiltzen dira, bai. Bueno, eta ezkerrak, Arabako, ez dakit, sorkuntza, neurri handi batean, ibiltzen da ez, garaion sorgingunearen bueltan, edo bintzatan ere aterpe duela, eta behar dira horrelako guneak, ez, azkenean, sortzaiek ere ukitzeko, bai proiektuak elkarabanatzeko toki bat, eta baita nonbait bultzatzeko, estreinekoak egiteko, lantzeko, erresidentzia artistikoak egiteko, denetarako azkenean, ez? Bai, hala da, eta, beste deialdi bati helduz, asteburu honetan ere, ipuinen eguna egongo da, 23an, hau da, topaketa feministak batetik, eta gero, oso leku ederra da, oso handia, oso baserri generoso orduan danak dauka kabida bertan, eta gaina uztargarria da. Hau oso freskoa da dena. Nik aurrekoan izena eman nuen topaketetarako, eta Eneritz Artetxe ibiltzen da hor, antolatzaile, eta esan nion Eneritz, eta zein da ordutegia, zein dugu, egingo dugu. Topaketa hoietan, besteak beste egongo da misterioa, agian dantza eta elkartu egingo gara, agian txango bat ateako da, antidinamikak landuko dira, beraz, hortxe ja ideia bat hartzen dugu, Danak dauka aukera, eta zergatik ez, sorgingune batean, dana da posible. Hau da, gure kide Mai Gorostiagak esaten duen bezala, 3 B-en teoria. Bueno, venga, vale. BBB-en kluba.
Baizu, Oixe. gauza bat enkargua jarriko dizu, Josune. Ai, ba, bota. Bai, Ui. bai ezatu behar diguzu garai honen internet konexioa zenolakoa den. Nik badakit, horma baten kontra jarriz gero, baina horma zehatz bat dago, Horren kontra jarrez gero, lortzen duzula olako, bueno, konexio ez dakit. Ez que konexioa magikoa izan behar da bertan. Bitu, beste gauza bat, internetez aparte izan badu, baina horretaz aparte, garai honek ez daukana, eta hori komentatu izan dugu lagunon artean, ispiluak dira. Wow. Hola. Bai, eta askeago bizi zara, ispiluri gabe. Horra hor. Sorginek eta ispiluek, bueno, ez dakit. Ja. Ez dago lotura vampiroekin arazoa. Esnatzen zagoizian esan duzu. Bai, askotan ez, komunera zoaz, eta begiat, oi, ama, zerako gizuloak, zerako estan zaude beti ondo. Ez da kasterekin ikusi, eta egia da, espirituan hori ere nabaritzen dela, Bai, esan duzu, bueno, horret zaude epailearekin, ai, gaur zelako hileak, ai, kita, ez, izpiluak, fu, kanpora. Hau, erronka. Oie, botako izuet galdera bat eta gero jungo nahi zanege bara, ez daukat txakurtxo baten moduan portalean. Orduan, ez dut irekiz, ez dut isilunerik egin, nola da posible irekitzea isilunerik gabe, ez naiz jun, hemen nago. Botako izuet galdera bat. Eta utziko zaituztet honekin, bale? Ea ze. Bota. Eta zuek konpondu, niri maite dut botatzen dia zuen bakoitzan, nik konpondu behar dut eta, zuek orain honekin. Dinosaurio baten aztarna aurkituko bazenute, hau ez da neria, hau EAZ topaketetan parte hartzeko formulario bat bete behar da, eta holako galdera egiten dute. Bat, ikusi izan ez bazenu bezala ingo zenuke, 2, arantzari elkartera deituko zenuke, 3, euskal kulturako dinosaurioi erakutsiko zenieke, ea bere euren burua islatuta ikusten duten behingoz. Horrekin utziko zaituztet. Ni jun behar dut orain, Sentitzen dut, behitu, txas. Digula Josune, Juaninazioaren gana abiatzeko, ez da? Hori esan behar nuen. Josune Belez hemen izabal, bat, agur eta ondo pasaguna, eta 2, anegabarari eskuminak, eta galdetu jozu, gure partez, ea zemuz joan zen asteburukoa? Edo ez da iritsi hori? Bai, nik ikusi nuen eta, txapo, oso ondo. Artista bat da. Ez genien naz inorekin elkartzen, Osea, holan edozeinekin elkartzen, Ema jozu musi bat gure partez, beste bat guretza, Josune, agur! Agur, eskerrik asko! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Izan zen la moneda, bazazpi urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Iraiak 11.000 New York baino lehen izan zen la moneda, 17 urte doikun bakar bat, zeinote oroitzen dena. Imperioa, jantzitu karetak, laun itxura eskuan eskopeta, kolonialismo, made in the USA, kesuten ari. Militarrak, Bagdadeko kaletan Starbucks, Moskuko plazako rian Guantanamo's waiting, su propuesta hieldes, gainezka da New World Order festa. Ilunak argitzera etorri zaigu aspaldiko partez, demoraldian bere zeineko eginda Juaninazio Artxoaga. Juaninazio, egunon? Egunon zui. Urte berria, demoraldi berria, gaia berriz, ez da berria, urteak daramatzan, ez da indar edo botere gatazka batetaz ariko gara, urte asko, lotzen hasiezkero, oso iraganera joango gara, baina izan genuen, zurekin hemen ere, nolabait estatu batuak eta Europaren arteko harremanak eta Ukrainiako gerraren eragina eta Txinaren posizioa, eta, bestelako eta zaritzeko aukera, baina gertakariak jarraitzen dute, gertatzen eta gurean, eta askotan, nahiko arkabean ere joaten dira edo gertatzen dira. Erabide askotan ere etzaielako informazio batzuei leku egiten, eta azkenean, gertatzen da, ez pixkate, errealitatearen desoreka, hori pixka bat orekatu, edo behintzat beste begi batuz ere gertakari begiratzeko tarte hartuko dugu gaur, ilunak argitzen honetan, ez da? Bai, eta horrekin lotuta, postrerako beste zerbait ere nik uste, horrekin lotuta,
kazetari ofizioaren kazetari ofizioari buruzko gogoeta txiki bat ere egiteko balio duela, ezta? Proposatuko duguna. Baina zertan hasi aurretik erantzun behar dugu Josune Belez de Mendizabalek egin digun galdera. Eta Juanina Aziori ere galdetuko diogu. Beraz, 3 aukera genitun. Dinosaurio baten aztarna topatuzkero, zer egingo zenuken zan Hori da. galdera. Lehenengoa, jaramonik egin gabe bertan utzi. Bai? 2, Arantzadi Zientzialkartearekin harremanetan jarri Bai. esan daizue, hemen topatu dugu brakiosaurio baten iztarra. Edo, 3, euskal kulturako dinosaurioi deitu, ea euren burua izatuta ikusten duten aztarnan. Uste dut galdera retorikoa dela. Ados. Bai. Vale, orduan ez egoera entzungo. Jaiak 11.001 baino lehen izan zen la moneda. Europa eta Amerikako estatu batuen arteko harremanetaz ariko gara Juanina Zibartxoagarekin, behintzat harremanen zati batetaz, harreman asko dira, historiak ere atzera askora behartuko gintuzke, baina, egungo harremanen egoera aztertzeko Juanina Zio, zertxo baita atzera behintzat joan behar dugu, edo behintzazuk proposatuko diguzu, mugarritxo bat atzera begira jarrita. Bai, batipat gustatzen zaitena da pixka bat entzulea eta, lagunak ingurukoak pixka bat ustekabean harrapatzea, ez da? Hasiko gea irudi batekin. Zua pentsatu jogin iten, edo bizikletan paseoan motel, zoazela, eta aldamenetik auto bat pasatzen zaizula orduko 150 kilometroko abiaduran. Izugarria da, ez da? Ze susto da, eta ze aldea, ez da, bien artean. Hori da, 2007-tik 2019 bitartean, Europak eta Estatu Batuak izan duten hazkunde ekonomikoaren konparaketa bera. Eta, pentsatu hori, Europa bizikletan motel dijoala. Bai. Eta pentsatu berriz, bizikleta, orduko 20 kilometro neo, eta... Gutxi xago, motel, 20 kilometro orduko, ez da motel, baina ondo. Eta bestea, 150 kilometro orduko aldamenetik pasatzen zaizula. Hori da. Hori da, 2007-tik 2019 bitartien, Europa hazi da 6%, Europaren ekonomia hazi da 6%, eta Estatu Batutako ekonomia hazi da 48%. Europa ez, Europar batasuna. Zatek, Suitzak ere 46% inguru edo hazi da. Ze pasada? Nik ez dakit. Baina bai dakitela oso deigarria dela. Eta inun ez dut entzun horren inguruan kanpaiak jotzen hasi dienik, edo sirenak jotzen hasi dienik, edo esplikatzen zaigunik ez pasadan. Tira, beraz badaukagu ardura, kazetari ardura exigitzen hasi da lehen Juanina Zio, eta hasiko gara horri heltzen, baditugu lagun ekonomialeariak, bigarren kafean, eta akaso, ekonomiaren ikuspegitik, honei azterketa bat egin martzaio. Nik uste merezi duela, zetik datua benetan izugarria da. Ziur gero datua testu inguruan jarrita, ez dela, biziltaren eta autoaren irudiaren erabat parekoa, baina izango du zerbait hortik, izango du antzegotasunik. Hori da, bata da bestearen zortzialakoa. Zortzialakoa izugarria da, edo zer gauzetan. Zer izan daiteke, ekonomialariek hobeto esan dut, beste datu bat, gehiegitan aipatzen ez dana, edo gehiegitan zehazten ez dana benipin, ematearren, badakizue krisi imobiliarioa, Espainian izan zala, bankuei emantzi zaiela 60.000 milioi, Estatu Batuetan ere krisi imobiliarioa izan zen, baina Estatu Batuetako krisi imobiliarioa eskoten batu gendun. Aspaldi entzun gabe nuen terminologia hori. Eskoten ordaindu zen, Europak batu zituen Estatu Batutako krisi imobiliarioaren 300.000 milioi. Niko puro horietan galdu egiten naiz, 300.000 milioi. 300.000 milioi, Espainiko krisi imobiliarioa alako 5. Nola, estampita bakizu, nola esatezan, ez da, garai batean, timoa, estampita, bilete batek utzi eta estampita otezan, eta geho sobrean zeudenak, danak, periodiko errekorteak, ez? Hau, antzeko zerbait izan zen, baina oso modu dotorean, ekonomi finanzieroaren baitan eginda, Ameriketan emate ziren kreditoa itzultzeko
oso aukera gutxi zeukan jendeari. Zergatik, garai hartan, hemen bezala, prezioak gora zijoazelako, eta esatu, berdin dio. Etxeak beti gehiago balioko du, bikoiztu egingo da, eta ordaintzen ez badu, kenduko diogu, baina ez dugu baliori galduko, ez da? Horrela hasi ziren, eta orduan zeuzkaten kriston volumena, inoiz ordainduko ez ziren kredituekin osatuta. Kriston dirutza. Orduan, hori kamuflatzeko sortu zuten da hor dago estampiterena, zatik legeak onartzen du, debekaz ez duen guztia onartuta dago. Orduan, sortu zuten produktu bat, jarri zioten izen bat, impresionatzeko modukoa, Collateralized Debt Obligation. Zorro obligazio kolateralizatuak. Eta gero etorri ziren rating agentziak, eta esan zuten, hau puta madrekoa da, hau daun produktorik seguruena. Eta orduan hemengo bankuak, inbertsoreak, fondoak, venga, karri, eta erosi, eta gainea opakoa zan, esan nahi dut. Kalifikazio horretaz aparte, ez zegoen biderik, horren azian zertzen jakiteko biderik ez zegoen. Produktua bera edo. Bai, produktua zertzen ezintzen jakin, pentsa, nola funtzionatzen duten, eta hori banku handiak, ekonomialari handiak, erantzukizun handiko postuetan daun jendeak, erabakiak hartzeko, etzekiten zer ari ziren erosten. Eta, klaro, gero, 300 milioiko zuloa egonda. Konpensaziorik eskatu zaio estatu batuei? Oain jarri, latako parrak jarri. Bada, otzkat hemen, Juanin, azietzazula pentsa segundu bat. Oida. Hau da aukera bat, beste izango zan hau. Kilkerrak. Hori, 300 milioiko timoa sufritu eta gero konpensazioaren bat eskatu zaio estatu batuei? Hoxe. Ez. Horrek esplika dezake urrengo urteetan izan dan zearen zati bat, nik uste zati bat agian esplikatzen duela dena, ez? Zatik estatu batuak bere zatiare, pufoaren zatia, bere gain hartu behar izan zuten. Ekonomialariak baldin badituzue, beste egun batean etortzen dienak, primeran oso pozik entzungo dugu. Ze azalpen dagoen horren atzean. Ze kontatzen diguten. Azalpenaren zati bat da, Europan oso ekonomi diferentearen bataz besteko egin behar dela, ezta? Eta, Espainia eta Italia esate baterako negatiboan daude oraindik. Zerora ez dira iritsi. Estatu batuek 48 duen hortan da orduan, baina, Alemaniak egin du 15, eta orduan, bata besteakin, gehatzen dira, 6 horren inguruan, baina Alemaniak ere 15, baina ez du egin, esan nahi dira. Ez ditu marka kautxi. Hori da datu bat, hortxe dago, gure egunerokotasunan ez dagoena, naiz eta gutxi gora bera badakigun, baina zen olako zartako izan zen, nik benepi ez nekien bila hasi nintzen arte, ez da, ondo zehazteko. Hori da bat. Horren inguruan segituko dugu, normalan ezagutza ez ditugun gauzekin, ez da? Beste, gure eguneroko streamean ez dauden berriekin. Badakizue, Erasmus moduko programa bat dagoela, Europako eliteak limurtzeko. Nola? Europako eliteak limurtzeko Erasmus moduko programa bat dago, estatu batuetako diplomaziak dela urte batzuk antolatzen duna. Konbidatzen dituzte futbolean egiten den bezala, bakizu merkeago erosteko. Limurtu, bertan inbertitu dezaten edo... Ez, limurtu diplomazioaren zea bat, zuk ikusten duzu, nondik aterako dira Frantziako urrengo presidenteak, danak ateratzen dira, enarkak esan zaie, Ecole Nacional de Administración, eolako izenatuna, unibertsitate batetik, hortik ateratzen dira danak. Horko espedienterik honenak, konbidatzen dituzte, estatu batuetara joan daitezen, hango unibertsitatea zehatzen dituzte, gonbidatu, hango jende handiekin, multinazionaletako buruekin, eta zeekin, eta ikusten. Horrelako bidaiak antolatzen dizkiete. Erasmus horretan, ez dakitze izen duen. Erasmus haituko dugu. Eliten Erasmus horretatik pasadie Frantziako azkeneko 3 presidenteak, esate baterako. Pasazan Sarkozy, pasazan Hollande eta
eta pasada Macron baita ere. Macron bere karrera guztia Amerikar agentzi hoietan, rating agentzi hoietan eta konsultoretan egin duena. Bueno, bide batez esan dezagun AAA, leno esan dugun AAA hori emate zuten eta engainuaren oinarrian dauden rating agentzi horietako bati ere etzaiola zer gertatu. Faltaria plus, ez horrelako hori pentsa. Bueno, bada horrelako zea bat, Europar eliteak limurtzeko programa bat. Horren berri ere, ez genuen, ez da? Binik ezaguetan agarbi da zein limurtze horren helburua. Limurtze Irudi garbitze bat... Ez da, esan nahi dute, gauza orokor bada, konplizitate bat izatea, konplizitate sentidu honean esan nahi dut. Bueno, gero ikusiko dugu zearen bat. Nolabait sentitzea, barku berean gaudela. Senidetasun badagoela. Senidetasun badagoela, gure interesak berdinak diela, eta ja, bide hori hartuta, bakizu, estadu bat da, transatlantiko bat bezala, ez da? Frenatzeko 40 kilometro behar ditu. Eta norabide aldaketak ere, hori da. Orduan, zuia, horren barruan, limurgintza horren barruan, eta, bueno, intereskidetza baten fantasia sortzen duzu, eta ja, hortxe, enbarkatuta daukazunean, gero, momentu batean, flash batean, aiba, Estatu Batuen interesak eta Europarenak ez dire berdinak, jolin, oain zema demora behar dugu hau giratzeko, ez da? Ze inertzian sartuta gauden, ez da? Gehien bat, nik uste dut hortik handiko alako. Ados, nuen nik ere honen berriz. Bai. Bueno, segituko dugula sorpresegin, Bueno, segituko dugu sorpresekin, segundutxo batean izango da, ze goizeko 11ak ditugu, eta naiz irratiaren estudio zentraletara laizter saltu egin beharko dugu, azken orduko horren bila. Juan Ignacio, zaude hor, eta segituan jarraituko dugu zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan da bezala goizeko 11ak gurekin ditugu, eta bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, eta gaur, bai, Egoi Belategi, egunon. Gaur nik egunon esan, eta Egoi Belategi ez dugu entzungo. Hau da, marka. Horren bai, entzutan oso. Horren bai, egunon, Egoi. Lortuko dugu egunen batean inigo gauzak ongi egitea goizeko 11ak puntuan, naiz erratian, bai, boletin informatibarentzako txanda daukazue, eta tamalez, indarkeria matxistarenak aipatu beharrean gaude, tuterara goaz, igandunetan gizon bat atxilotu zutelako tuteran bikotekideari arma zuri batekin eraso egitea egotzita. Zauria egin dio beso batean eta ospitalean hartatu behar izan zuten emakumea horren ondorioz. Igandunetako 8 aldera, goizeko 8 aldera, Nafarroako udaltzaingoak adierazi duenez, SOS Nafarroak etxe batean izandako borroka baten berri izan zuen. Iritsi zirenean agentek 23 urteko emakume bat ikusi zuten besoan odola zeriola, antza arma zuri batek eraginda esan bezala. Biktimaren anaia ere bertan zegoen eta hainbat zauri zituen eskuan berak ere, antza denez ustezko erasotzaileari biktimaren bikotekideari arma kentzen saiatu zen anaia. Biktima ospitalera eraman zuten eta bertan zauria larrua zalpekoa zela egiaztatu zuten. Hori dela eta hainbat puntu jarri behar izan zizkioten biktimari gero ospitaleko alta jaso zuela jakinarazi dute iturri berberek. Gertakarien lekuan etzegoen ustezko erasotzailea, arratsaldeko ordu batak aldera ordea bai Foruzengoaren herritarren arretarako bulegoetan aurkeztu zen erasotzailea eta tokian bertan atxilotu zuten. Hori alde batetik tuteran Gasteizen berriz esatea, 3 lagun epaitzen hasi direla Tubatekseko grebaren baitako mobilizazioetan agintaritzaren aurkako atentatua eta desorden publikoak eragitea egotzita. Fiskaltzak 4 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du bakoitzarentzat barkatu. Elkarretaratze baten bidez sustengua erakutsi diete 10 lagunek gaur goizean auzitegien sarreran egindako elkarretaratzean. Bertan, langileek gogorarazi dute 3 gazte hauek elkartasuna adierazi zietela besterik ez Tubateksekoei grebak iraun zuen bitartean, eta Lakuako gobernuak epaiketa honen bidez elkartasun hori deuseztatzea duela helburu uste dute gaurko elkarretaratze horretan bildu direnek. Eta zinemaldiaren ingurukoak ere, baditugu aipatzeko zehazki,
zenbat sarrera saldu diren dagoeneko zinemaldiak erritmo honean hasi duelako sarreren salmenta esango dugu. Lehen egunean 29.054 sarrera saldu dira guztira lehen 3 egunetako saioei dagozkienak besterik ez. Alegia 2022 baino 124 gehiago. Lehen egunean zinemaldiaren lehenengo 3 egunetarako sarrerak erosi ahal izan ziren azkeneko 3 egunetan eta guztira arratsaldeko 7:30 arte atzoko egunez, esan bezala, 29.054 da nabarmendu beharreko txartelen salmenta kopurua. Astelehen honetan beran eta biharkoan ere hasiko dira urrengo filmetarako, emankizunetako sarrerak saltzen. 11:03 minutu ditugu, agur esan baino lehen informazio praktikoa beti bezala, eta gutxi aipatzeko trafiko zuzendaritzaren arabera lasai ditugolako Euskal Errepideak. Onaino momentuz beraz, eguerdiko 12etan izango gora bueltan, urrengo boletin informatiboarekin eta bitartean gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko, egoi belategi goizeko 11:03 minutu esan da bezala, bagoaz aurrera. In the day we sweated out on the streets of a runaway American dream. 11:03 minutu Juan Ignacio Artxogarekin egingo ditugu, urrengo minutu gutxi batzuk oraindik ere ari garelako. Ilunak argitzen edo behintzat tira Europa eta Estatu Batuen arteko harreman horri erreparatzen eta badaude azpimarratzeko beste, gai pare bat behintzat Rotxe. Kontu batzu. A ber, Ukrainiako biak, Ukrainiako laboreak, badakizue, gerra dela eta nola eskatu zen eta indarrean jarri zen Ukrainiako bientzako trataera berezi bat, aduanako formalidade guztiak, gastu guztiak danak entzea, eta laguntzeko Ukrainiako ekonomiari hain zuzen ere, ezta? Bueno. Horre egon da ez dakizen bat. Eta alata guztiz ere, zerealaren prezioaren igoera jasan dugu gizabanako arruntek, ez? Aparte, baina, goazen honekin. Honek sorrarazi du izugarrizko arazoa inguruko herrietan, bertako, bai Polonian, bai Hungarian, bai Errumanian, zergatikan, bertako laboreak geratu dilako garestiegi, merkatutik kanpo bestei emandako, Ukrainiako laboreari saltzeko emandako bentajekin. Eta, bertako gobernuek izan dituzte, protestak, laborarien aldetik, eta hori guztia. Orain bukatzezan erabaki izan EPEA, bentaja horiek emateko, eta Europak erabaki du luzatzea. Ez dakitzen bat hilabete, ez daukat gogoan, hainbat hilabete, beste urte bete, eta 4 herrialdek planto egin dute. Errumaniak, Poloniak, Hungariak eta Eslovakiak. Zeze elkartasun falta, ez? Ukrainiar gaxoekin. Bakizu zergatik egin duten planto? Ukrainiako lurren erdila baino gehiago Amerikarrek erosita daukate. Amerikarre inbertsio fondoek, inbertsio funtsek, eta saltzen ari den gari hori, aduanari gabe, zehari gabe, eta bentaja guztiekin saltzen ari den gari hori, ez da Ukrainiarrena, Amerikarrena, baizik. Horregatik egin duten planto. Hori ere, ez da oso zabaldua. Horrekin. Segituko dugu, Txinarekiko gerra komertzialaz entzun duzue, oindala egun pare bat von der Leyenek esan du hemengo autoindustria babesteko, nola, Txinari ikerketa bat irekiko zaion, zeren Txinatik datozen autoelektrikoak oso merke daude, eta hori dela, alfonbrapetik dirua ematen dielako gobernuak, gero merke saldu ahal izateko. Subentziozeak eta legez kanpokoak eta horrelakoak. Hori erabaki du Europako batzordeak. Europako batzorde horrek ez du ezer erabaki azkeneko 2 urtetan, ikusi duzu autoen prezioak nola igo diren, pandemia eta gero eta itsasgarraioak erakutsitako bidetik, sektore guztia, autogile guztiak bat etorritan jarri dira,
Eta erabaki dute auto gutxigo egitea eta garestigo saltzea, eta utzi gaituzte populazioaren zati koskor bat autoa erosi ezinik, edo aurrera begira autoa erosteko aukera galduta. Hor ez dute ezer esan, baina txinoak hasi direnean merke saltzen, orain sartu egiten dira, eta esaten dute, hemen zehoze pasatzen da, eta... Bueno, baina kontua arago doa, hau egin dute, frantsesek eskatu dutelako, eta alemaniar autogileen iritziaren aurka. Beraz, ze kakanastea dagoen. Frantsesek eskatu dute, Txinati datozen autoen prezio horrek nolabait, kompetentzia justua do ez duela betetzen, eta Europak zerbait esatea, eta aleman autogileek ez dute horren berri. Hori baino gehiago esango nuke, eskatu dute Txinako autoak gehiago sartzen ez uztea, edo prezio merkean benipin sartzen ez uztea, eta gero asmatuko dute zerbait hori zuritzeko, ezta? Baina alemanak ez daude horren alde. Europan momentu honetan dagoen nora eza ikusgarria da. Zergatik ez daude alde, Alemaniak daukalako, auto alemanak dia Txinan egiten dituzten salmentak die, salmenta guztien eguneko 17. Berriro esan hori mesedez? Bere auto salmenten eguneko 17 Txinan egiten dute ja, autogile alemanek. Eta autogile frantsesek bere salmenten eguneko 0,4 egiten dute Txinan. Orduan, Txinako autoei oztopoak jartzen bazaizki Europan, autogile frantsesak pozik, zatik asko irabazten dute, eta kasik ez dute zer galtzen, baina autogile alemanak ez. Orduan, Europar batzordea, inork aukeratu ez du Europar batzordea, dabil, gerra komertzial batean sartzeko puntuan, Alemaniko autogintzari ekarriko dion kalte guztiekin, en fin, kakanaste ikusgarria. Bueno, hortaz, ez digute ezer esaten ere. Edo ez dakit, datu hori ez dut uste ezagutzen zenutenik ere, ez da? Ez. Frantziar eta Alemaniar autogileen interes diferenten kontu hori. Ez, egia esan ez. Horren berri ere ezken nuen, Juan Ignacio. Bueno, Fiona Scott nordan badakizue? Hau atera zan, baina etzaio zea hundirik eman. Nik uste larritasun izugarrikoa dela. Fiona Scott da Europar batzordeak proposatu zuena Europar kompetentzia zaintzeko eta multinazional handiei aurre egiteko pertsona bezala. Estatu Batuarra. Estatu Batuar multinazionalei aurre egiteko proposatu zuten estatuar bat. Eta, bueno, hor bai, parlamentuan eta jendea sutu zan, eta atzea bota behar izan zuten. Baina, proposatzera iritsi direnerako, proposatzeak badu mezua, ez da? Bai. Badu mezua. Ja, arpegi latza behar da. Bueno, baina, esan dute berak egin dio lauko, ez? Claro, bakizu nola esaten den. Hori nola izaten den, Euk egiten diozu edo bota itezen jut. Bueno. Nola dagoen egoera. Ausartzen dira proposatzea, danan aurrean, Google eta Facebook eta hoien aholkulari moduan lan egiten duen estatu batuar bat, hauek Europan egingo duten jarduna arautzeko. Ausartu egin dira, proposatzera. Eta aurrera egin dute, eta bakarrik ikusi dutenean oposizioa handi xamarra eta euskor xamarra jartzen naizela, ordun egin dute atzea. Bueno, horrek ematen digu beste parametro bat. Eta honek guztiak, eramaten gaitu lehen esaten genuen gaira, ez da? Zergatik ez dire jakiten hori? Bueno, batetik ez dago, interesik ez dago, baina interesik ez dago noren aldetik. Eta zer egiten du kazetariak? Txan nahi dut, hemen dago, kazetaritzari buruzko gogoetarako bidea, ez da? Bueno, kazetariak nik uste hartzen dula datorkion, munduko egunen kontu hori bezala. Hori hortxe dago, agendan sartzezea, egunero daukazu bazka, emateko, eta claro, modu horretan jasotzen duzu, bidaltzen dunak zu jasotzean nahi duena. Ez berez interesgarri edo ez izango litzatekena, ez da? Eta hor badago, noski lan asko zailo eskatzen du. Lan asko zaundigo eskatzen du, benetan horrelako datuen bile ibiltzeak. Eta dana konspiranoia ez izateko,
bukatuko dut beste datu batekin. Abenduan egin zen munduko errekorra plaka solarren efizientzi errekor berria egin zen. Xilize eta peroskita bat nahastuta, tandem bat eginda. Gaur egun ja indarrean ez dagoena, zatik hor dabiltza 3 talde, bat Berlinen, bestea Zuriken eta bestea Saudi Arabian, leian eta dezimal bate erantziz bestearen gainean, eta alkarri marka kenduz. Baina, hortxe daude 3, ezta? Abenduko errekorronek iraun zuen apirila arte. Baina, datorren hilean agian berriz etorriko da. Berlingo unibertsitateak, Berlingo instituto batek lideratzen duen talde honek, errekorra lortu zuen gainazal berri bat ematea lortu zuelako. Gainazal berri bat, molekula berri bat, ez dakit eragin fisikoa daukena eta efizienteago bihurtzen duena. Eta 132,7 efizientzia. Plaka gaur egun komertzialak 121 inguruan dabiltza. 132,7 efizientzia iritsi dira. Molekula hori badakizue nun sintetizatu dan? Molekula mirarizko hori nun sintetizatu dan? Nun? Donostian. Ara? Medioren baten entzun dezue hori? Dena ez da konspiranoia. Begira ze albiste polita, ze albiste pozgarria guretzako. Hori sintetizatu da Euskal Herriko Unibertsitateko Jose Mari Korta zentroan. Piperazinaio... Egon lasai, Juan Ignacio. Sortzailei galdetuko diegu eta konta dizaguten nola sortu duten. Piperazinio joduroa. Zergatik ez da hori zabaldu? Noski egin duenak ez duelako kontatu. Baina kontatu du revista zientifikotan, hortxe dago. Bi arrazoi daude, batak kazetariek ez dezuela zehatzen, eta bestea Urkullu ez dala zentro hori bisitatzera joan. Hoidi bi arrazoiek oraindik berria zabaldu gabe egoteko. Jose Mari Korta zentroarekin harremanetan jarriko gara beraz, eta konta diezagutela zer egin duten pipera hutxe poterekin. Errepikatu duzu, piperanio? Piperazinio, ez dute Ibarran egin dute Donostian, ez da Gernikan ere. Piperazinio joduroa. Eskarrak txizori ez dugun txalotu, Ez, txarra zan bai. Piperazinioa, galeno behidatzen haitu naiz, umei, txitxarek duten umei eta emateko. Ados. Bai. Ikertuko dugu eta... Baduzue lan pixka bat. Juan Ignacio Artxoaga, goizeko amikaketan orden dira eta agurtu hartzatugu, aste pare batean ikusiko dugu. Berez ere elkar. Oso, ondo. Urren arte. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life. Gaurko egunez jaio zen Didi Ramon, edo Los Ramones taldeko basujole izan dakoa. 1942 urtean jaio zen gaurko egunez, dagoeneko badira ia 20 urte hilik dagoela Didi Ramon, baina tira, eurek utzitako kantuetatik pet zematari honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan gure hurrengo gonbidatu ezagutzeko aukera izango dugu, kera elkartean murgiluko gareta. Skeleton dance, I curse these days. And at night when the wolves cry out, listen close and you can hear me shout. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. Oh no. Oh no. I don't want to live my life again. Oh no.
want to live my life. How to do it? Oh, no, no, no. Don't want to Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Este es mi lenguaje, es el que más me gusta. Le tengo respeto y a veces me asusta que no tiene fecha de caducidad. Yeah, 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 yeah. Me gusta lo simple, lo cotidiano. Sentarme en un parque, estar a tu lado y ver contigo un atardecer. Yeah, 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 yeah. Gizakia bizitzeko prestatzen den eraikina izan daiteke etxe bat, baita erosotasuna, hizkuntza bat edo pertsona bat ere. Kultura bat ere izan daiteke bizitegi, bizileku edo familia. Erromitxelaz Euskal Herriko Egito hizkuntzan, etxea kera da. Horregatik hartu dute kera elkarteak haien izentzat. Haien kultura eta herria biltzen dituen hitza baita barkatu. Volver a caminar y sin mirar atrás. Emakume egitoen alduntzea eta haien herriaren aurrerapena sustatuko duen loturetarako gunea sortu nahi izan zuten Gipuzkoan, eta horregatik sortu zuten elkartea. Hitzaldi, elkarretaratze edota talde gazteekin lantzen dute haien kultura feminismotik. Elkarteko kide da Palmira Dual Jimenez, eta gaur gurera etorri da haien bizipenen eta elkartearen inguruan hitz egitera. Mila esker kafea hartzeko hitzordua onartzeagatik eta ongi etorri Palmira. Mila esker guztioi. Bueno, pixka bat kokatzearren eta nik uste hemen gehiengoak Egito herriaren inguruan gutxi dakigunez, betidanik izan ditugu betidanik edo duela urte askotatik izan zaiate Egitoak Euskal Herrian eta lotura estua duzu Euskal Herriarekin, ez da? Bai, guk pentsatzen dugun baino gehiago. Lotura pila bat dauzkagu eta gainera romanesa dela Egitu hizkuntza hemen ez daukagu ez, adibidez estatu honetan galdu egin zan, baino Egituak nomadismo hori eukitzerakoan eta pasatzerakoan Euskaditik geratu ziren. Zeren similitude pila bat zegoen romanesa eta euskararekin. Vale? Eta idatzita dago, 1425 garren urtean iritsi zirela hemen. Osea, 600 urte egingo ditugu 2025ean hemen. Eta oraindik hala ere jarraitu behar duzue integrazioan borrokan, ez da? Bai, hori da. Eta nik beti integrazio eta hitz egiterakoan gustatuko litzaidake hori konbertitzea inklusio eta hitz egiteko. Zeren azkenean integrazioa da beti kolektibo handia hori zuri baiesteko beraien gizartean, zuk izatea beraien bezala. Adibidez, inklusioa esaten dizu, zuk horrela zea, horrela onartuko dizugu, ez? Eta hori nahi dugu, inklusioa. Eta ez dago oraindik inklusioa. Gaur egun Gipuzkoan nolakoa da gutxo erabera zuen egoera edo nabaritu duzue urte batzuetan zehar aldaketarik edo nahiko antzeko jarraitzen du, suposatzen diskriminazio handia dagoela? Begira, zuk elkarte batean egoten baldin bazea, ikusten duzu egitufobia gehiago eta batzuetan gutxigo, zeren zu zaude hor gaian, ez? Eta zuk
joaten zara leku batera, beste leku batera, eta orduan, bai, Gipuzkoan daukate, jende mordo bat, nahi dute jakin. Eta hori ja da lehenengo gauza. Bale? Baina ez daukatenean jakintasun bat, niri, Palmira, emakumea, 26 urte izan da, euskaraz jakitea, ja beraientzat da krokisa ez dakiten nola jarri. Eta hor ja sartzen dira hainbeste prejuizio eta estereotipo. Ados, eta hori nahi dugu, gutaz jakitea, zeren ez dakigu inork, nik ez da. Nik zeren nik hijitua naiz, eta aktivista naiz, eta nahi dut nire biharko familiari, ez, beraien espazioa ematea, eta gizartea ja prestatuta, beraiei, edo nire seme alabari eskolan, adibidez, ja jakitea berataz. Baina nola hori eskoletan ez digute ezer ezaten, zeren historian guk parte piloetan gaude. Eta hori invisibilizatuta dago. Eta orduan hor gertatzen da, ez? Ez ezaguna gara, eta orduan diskriminatutak. Ja. Eta egora guzti honetan eta zuen kulturan zehar, emakumeek zein posizio daukate? Zein egoera duzu emakumeek? Begira, guk diskriminazio hirukoitza aldegu kontatu, emakumei aia hijitu guztiak kalte egiten digu, ez? Gure sozioekonomia, adibidez, gure dirua, emakumeak garela eta potentena hijituak garela. Vale? Emakumeak ja, badauzkagu gure motxila eta gure harriak hor sartuta, baina ja hijitua izatea gehiago. Vale? Eta adibidez, zure familia, ekonomia, ez ainona baino, ere bai kaltetzen dizu. Vale? Orduan, hirukoitza da, baina hor ja beste pilo gauza aldizu hori, kaltetu, ez? Eta, guk iazko emakume hijituak, zaharrenak, feministak ziren eta beraiek ez ekiten feministak zirela. Vale? Beraien ekonomia, etxeko ekonomia, beraiek beti gestionatu dute. Betidanik. Vale? Eta beraien etxeetan oso garrantzitsua da, vale? Tomar decisiones, vale? La toma de decisiones. Erabaki hartzea, bai. Erabaki hartzea, emakumea hor egon behar da. Vale? Eta guk daukago ere bai, gauz oso garrantzitsua orain ere bai, gaur egungo hijituak ere bai, emakumeak soluzionatzen dute emakumeen gauzak. Gizonak ez dira sartzen. Zeren gizonak dira eta ez dakite ze beharrak dauzkagu guk emakumeak izan da. Vale? Eta hori da arrajatabla. Gizonak gizonezkoak eta emakumeak emakumezkoak. Bai? Eta gaur egun, hori, eskenik flipatzen dez, zeren daude emakumeak historian potente, eta hijituak. Eta ez zekiten zer zen feminismoa. Baina bai. Eta, aipatu duzu, bai, noski diskriminazioa jasaten dezutela, eta agian pixkanaka hori aldatu daitekeela, baina ze eremu ikusten dituzue erosoak edo zuentzat gure gizartean, Euskal Herrian bertan, eta... Saia da, egia esan da saia da. Nik, nire lagunak, ni ditut, pila lagun, ez hijituak, maite ditut, beraiekin pintxopotera nijoa, bai, eta horreleko gaza, ez dakit, ez? Pintxopoteak asko elkartzen gaitu. Pintxopoteak elkartzen gaitu. Noski baiet. Eta nik, eremu horretan, ez baldin badidat ezagutzen, pertsona horiek ja diskriminatuta nago. Eta nik, nago inkluituta edo, integratuta ez, inkluituta nago. Vale? Eta nik sufritzen dut hori, imaginatu, emakume bat hijitua, ez dutena konpartitzen
espaziorik beste. espazio horrek. Bai. Hori da, hori da. Guk hijituak dauzkagu hainbat momentu nun soziabilizatzen dugu gurekin. Osea, hijitua oso soziablea da, baino de puertas para dentro. Ez, beraien artean. Vale? Eta menos mal. Zeren gure elkartasuna printzipala da. Ulertzen? Eta hori batzuetan gaizki ikusita dago. Baina hijitu bat egongo da hor ospitalean norbait hiltzen baldin bada eta norbait jaiotzen denean. Vale? Eta hori guretzat, elkartasun eta erresistentzia hori da zergatia guk oraintze bertan hemen gaudela. Aipatu duzu garrantzitsua dela elkartasuna zuentzat eta suposatzen dut ari horretatik tiraka edo sortu zenutela kera elkartea. Nola sortu zenuten? Begira, kera elkartea 2014an hasi zen, eta nik justo 2005ean hasi nintzen hor elkarte horretan, eta oso beharrezkoa zen. Zeren bai zeuden hainbeste elkarte hijituak, baino ez emakume hijitu entzat. Vale? Eta orduan behar pilo bat geneuzkan, ez? Eta oraindik ere bai, baino espazio seguru bat sortzea beraientzat oso ona da. Vale? Osea, eta beraien esperientziak, beraien bizipenak, beraien ez dakit, gauz txarrak eta onak kontatzea momentu horretan, eta bestea esatea, nik ere bai, niri ere bai gertatu zait hori eta horrela sentitu naiz. Ez? Eta horre ere bai, alduntzea oso garrantzitsua da. Bale? Osea, hori prozesu bat da. Bale? Baina elkartea ematen dizu leku bat zuk izateko. Kerari, osea, guri ez zaigu inporta nola zaren. Baizik eta aldaketa bat behar baldin badezu egitea. Hori da gure garrantzizko gauza. Ze garrantzitsua den espazio seguru batzuk edukitzea, Ez dela egunerokotasunak jan egiten zaitu eta zuk aipatzen zenuen hain kulturaki, antropologikoki eta ia izatearen parte dela elkartasun hori edukitzea espazio batzuk zehazki zuretzat direnak eta beldurri gabe kontatu ahal izatea zer gertatzen zaizuen eta gertatutakoak nola sentiarazi zaituen da bizirauteko erraminta bakarra. Bai. Nik orain hori entzunda egia da nik horrelako tokitzat ditudala hainbat toki edo hainbat leku eta izan daitezkenak herrietako emakumeen etxeak adibidez, baina zuentzat horiek erosoak dira. Iristen zaizue bertara joateko gonbidapena adibidez edo oraindik guk ere nik uste oraindik baditugula aldatzeko gauza asko gure artetik ere, inklusio hori sentitzen duzue edo beharrezkoa da horren lantzea? Begira, nik pertsonalki bai egon naiz emakume etxeetan eta ondo sentitu naiz, bale? Egia da, beste foro feminista batzuetan naskatu naiz eta joan naiz, eren el paternalismo oso txarra da, ez? Eta nik ez dut behar hori. Baina emakumeen etxeetan adibidez, iaz eta kurtso honetan dauzkagu hainbat kontaktu beraiekin, hijitu bat joaten baldin bada, emakume etxeko jendea, osea emakumeak, gurekin, vale? Osea, gurekin azkenan hitz egiten dute eta zuk ikusten duzu la buena nola esaten da? Intentziona edo? Hori da, intentzio ona. Beraiek jakiteko nola, osea, prestatuta egon, beraiek etortzerakoan, hijitu emakume horiek etortzerakoan nola zuzendu berari. Vale? Eta hori, ari gara egiten, eta gainera txarla pilo bat dauzkagu emakume etxetan Gipuzkoaren zehar. Hortik tira nahi nuen pixka bat, kerak baditu hainbat alor lantzen dituenak,
hitzaldiak dira zuen oinarretako batzuk, non aritzen zarete? Adibidez, eskoletara iristen zarete? Ba begira, hori oso garrantzitsua da eskolak. Eskolak, bai. Batxillergoan nahiko genuke. Zeren hor historikoki asko ikasten dute, eta behar dute jakin ere bai, beraiek, guk historian ze parte dauzkagu. Bale? Eta hor, oraindik ez gara iritsi, baina bai goi mailako integrazio sozial gizarteratzean gaude, bale? Adibidez Donostin, Eason, hor daukagu ja hainbeste tailer iritsita, zeren kera elkartean daude bi zutabe, ez? Emakume ijituak, beraien gauzak egitea beraiekin, eta ere bai gizartearen zehar, sensibilizatu eta jakintasun hori kentzea, eta jakitea gutaz. Bale? Eta hor sartzen da tailer horrek. Zer lantzen duzute tailer horietan? Ba begira, lehenengo tailerra erresistentzia romani deitzen da, bale? Eta 3 arlo ematen ditugu. Bat, istorioa, zeren guretzako oso berriz esango dut, oso garrantzitsua da, jakitea nondik gatoz, ulertzeko zergaitik ijituak horrelako dinamika daukate gizartean. Hori lehen da biziko gauza da. Gero, emakume ijitua, feminismo romani deitzen diogu, bale? Eta gero, ijitufobia komunikabideetan. Bale? Zeren komunikabideak bakarrik ateratzen dute perfil bat ijitua. Bale? Eta hori aldatu behar dugu. Eta zergatik nago hemen ere bai, gure komunikabideak ematea oportunitate hau, oso ona da, ez? Eta hori egiten dugu, más o menos. Aipatu duzu emakume ijituari garrantzi handia ematen diozuela, bileratxoak edo emakumeen taldeak ere osatzen dituzu, ez? Bertan, aipatu bezala zuek izateko. Bai, hori da. Adinen tartean egiten ditugu, bale? Hainbat talde, eta, emakume gaztenak dira zoragarriak. Umeak dauzkate batzuk eta orain ari dira ikasten, bale? Eta ere bai egiten ditugu errefortsuak, arratzaldetan, beraientzat, bale? Eta beraiek nahi dute, ezin zutena egin 12, 13, 14 urtekin ikastetxean orain nahi dute egin. Eta dauzkate pillo gogo lan bat izatea, ikastea, beraiek hasitzea pertsona bezala eta emakume bezala. Ez? Beraiek esaten dute, nire umeak ez dute bizi behar nik bizi dudana. Zeren nire aita eta nire ama ez dute ikasi, zeren ezin zuten ikasi. Bale? Baina orain guk bai. Guk bai. A pesar de todo el antigitanismo que hay en educación, guk nahi dugu. Eta hori bideratzen dugu gure elkartean. Emakumei gogoak ematea. Eta sufritzen dezu antigitanismoa zure aijitufobia zure klasean? Baina, etortzen dira taldera, esaten dute, gauza hau, ez? Botatzen dute, eta benga, guazen. Beraz, psikologo lan pixka bat ere baduzue elkartean. Entzute hutsak badu, ez? Psikologiatik eta terapiatik eta asko entzutea egokituko zaizue, aipatzen ari zen lan hori egiteko, ez? Hori da, entzute aktiboa daukagu, vamos. Eta ikasketen problematikaz gain, ze problematika dituzte adibidez gaur egun ijitu neska gazteek? Begira, niri gertatu zitzaidan, bale? 14 urterekin,
formazion profesional bazikara, ez? Eramatea, ikustea bakarrik. Beraiek esaten zuten. Zu bakarrik ikusi hau, zeren gustatuko zaizu, bigarren mailan, Eta nik nahi dut, atera hemen, DBH. Lehenengo mailan ere bai, tratatzen dizute, zuk eskonduko zara eta merkadillora joango zara. Ja. Eta gauz horiek desmotibatzen dute. Bale? Baina pilo bat. Eta zuk, zure familian hijituak, emakumeak hori egiten baldin badute, eta gainera irakasleak hori espero dute zutaz, ez da erresa ateratzea hortaz. Ez da erresa. Ez? Nik bakarrik esaten dudana eta nahi dudana da, irakasleak eta eskola beste exigitu pertsona bat bezala jokatzea. Eta ikastea. Listo, nik ez dut esaten gehiago. Baina etiketa hori kentzea, izugarrizko pisua dauka. Milaka problematika ikusi daitezke, nik uste dut oraintxe bertan Palmiraren hitzetan. Dudari gabe, bai. Nik bai daukadala... Eta batzuk, oraindik, ezustean harrapatzen gaituztenek. Nik adiez, irakasle batek hori espero izatea pertsona hijitu batetaz, oraindik da ezustean harrapatzen hauen zerbait. Uste nuen, beste puntu baten ginela gizarte bezala eta ez gaude. Nik bai daukadala ere nik uste oso sartuta dagoela guregan hijitu emakumeek oso goiz eukitzen dituzuela aurrak eta horrek, ez dakit, atzera pauso moduan ikusten dira, edo ez dakit, traba moduan, baina, ez dut, uste horrelako zerbait izango denik, ez? Garaiz eukitzen dituzte batzuek aurrak, nola bizitzen dute amatasun hori hijitu neska gazteek? Barkatu. Bai. Beraiek erabaki dute horrela, eta hor dira ere bai rekurtso falta. Bale? Rekurtso falta pila bat, azkenean, zeren bakarrik, zuk ez baldin bazara atera zure auzotik, eta zure auzoan bizitzen dana bakarrik da hori, ja, normala da. Ulertzen didazue? Normala da, ez egitu den neska bat, batxillergoa egin, ja prestatzen dizute, batxillergora joateko. Hori lehenengo gauza da. Zuk, esaten baldin badezu, erdi mailako gauza batera noa? Ulertzen? Eta beraiek bakarrik ikusten baldin badute hori, bazkenean, eta hijitu guztiak, familia guztiak, zuek bezala, ez daukagu guztiak edukazio berbera. Oskin. Baina zer gertatzen da, eskolan baldin badago, hijitu bat, superona da ikasten, beraien aita eta ama, de lujo, inkluitutak eta, ja ez da hijitua. Hemendik pasatzen baldin bada hijitu bat super, ez da hijitua, ni se pasa por la cabeza. Ez? Eta bakarrik ikusten dugu hori. Hori gertatzen da beste kolektibo batzuekin, ez? Migranteekin edo zergatik aporofobia eta ez rasismoa, ez? Plantatu barren askotan edo. Hori da. Zagit kulturalkin hori izan zen kulturofobia edo, badago zerbait, ez? Klase sozial, kultural konkretu batean bazaude, arrazak, zure joerak, zure sinismenek, zure azal koloreak, denakoak ja ez du importa, ez? Hori da gauza. Eta estereotipoa hor dago. Azkenean, nik ez naiz hijitua. Ikasi dut, ikasten ari naiz, nire lan daukat, no sé qué, no sé cuánto, zergaitik. Nik karro nago hori ulertzen. Eta nik ez naiz eskondu, eta nik ez dauzkat seme alabak, eta 26 urte dauzkat. Ulertzen, zergaitik, zeren nire etxean, esan didate, da ez egin bidai bat, joan bidaia, egitera. Nire gaitasuna, nire garapena barkatu, garatu da. Baina besteak ez baldin badaukat errekurtsorik beraien auzotik ateratzeko, eta eskolan gertatzen dira hainbat gauza,
Ez dakizu beste aukera gehiago daudenik ere. Hori da, Mhm. hori da. Eta keran horri buelta bat emateko, ze bide duzu edo zer egin daiteke horri buelta emateko? Joaten gara eskoletara. DBH-era, beti, eta egiten ditugu hor bertan aurkezpen batzuk irakasleekin eta ekipo direktiboarekin jakiteko beraiek, guk emango diogu laguntza hijitu hoiek bideratzeko. Eta da, superona. Azkenean, zeren beraiek ere bai kezkatuta daude irakasleak. Baina, zeren irakasle guztiak ez dira berdin. Ulertzen? Daude irakasle superonak kezkatzen dira, beraien irakasletaz, ez? Eta orduan guk hor joaten gara, eta esaten digute, begira, hau gertatzen da emakume hijitu honekin, gazte honekin. Eta guk, hor da gure lehendabiziko topaketa. Vale? Eta gero ja, hortik kanpo, deitzen diogu gauzak egiteko. Tailerrak eta hor ja bideratzen dugu, zeren familia oso garrantzitsua da. Eta bere amari ere bai esaten diogu, begira, hau egiten dugu berarekin, eta gero ja bere ama, emakume talde handian sartzen da. Ulertzen? Eta orduan pixka bat familia guztiarekin egiten dugu lan. Eta, pixka bat amaitze aldera, ordua gainean dugu eta bai aldetu nahi nizula, zein diren gaur egun hijitu emakumeek eta, hijitu herriak berak ere, ze aldarrikapen nagusi dituzuen guri begira zertan aldatu behar dugun eta zertan lagundu dezakegun. Feminista izan da, pixka bat errebisatzea privilegioak. Bai? Batzuk izan dute privilegioak emakume zigituak ikasteko, master bat ordaintzeko, unibertsitatera joateko, baina guk batzuk ez. Eta orduan nik, begira, goi mailako erdiziklo bat egiten ari naiz, 26 urtekin, zergaitik izango da. Ze trabak izan ditut nik, ulertzen, eta zergaitik ezin naiz joan unibertsitatera. Pixka bat, ez egotea, hainbeste, eske tienen que hacer, no hacen, eta bai zergaitik, zer gertatzen da hor. Horrekin ja, urpean antzia, bi esagun bihurtu aurretik, esaldu orain esatekori. Palmira, mila esker begiak pixka bat gehiago irekitzeagatik eta zuen errealitatea ona ekartzeagatik. Eta beste batean ikusiko dugu elkar edo zein hitzaldi edo berrikuntza duzuena etorri eta konta iguzuen, mesedez. Urriak 3 Mirramaren gomidatutak zaudete. Juhu! Urriak 3 hitzordu hartu dugu beraz. Mila esker. Eskerrak zuri. Zein ez bailauen agurtzea, gure zua urtzea. Luze egiten ari zain negua, egun buka ezinen sosegua. Haizeak moldatu duen lurrean, zure irudia hemen nire aurrean. Idatzi dut gaur zuretzat, maitasuna besti eder bat bentzat. Bizitako pasarten melodia, zamatu beharreko lastalodia. Izarrak, ez ditu nik ikusten aizarrak, ematen badigute argirik, bada denbora oraindik. Ez esan gure aberra ez den
zeinen saia baina urtzea, gure zua urtzea. Izarrak ez ditut nik ikusten hain zarrak, ematen badigute argi, bada denbora ez esan gure aderra ez denik izan, zeinen zaila dena urtzea, gure zua urtzea. Agurtu dugu Palmira Duale Jimenez eta noski entzuten ari ginen sonakai, iaia taldeak balioko digu lotura egiteko, bagoaz, errenteriara, bagoaz horeretara, eta asteburuan zehar sonakaik ez, baina beste hainbat eta munduko eta kultura eta joera ezberdinetako artistek eskaini dutena, ez da makala izan eta, bueno, horri guztiari heltzeko horeretako alkatearekin izango gara segituen. Tierra bonita, me ha recibido usted, sultana y soberana, Cali linda es, tierra de verdes campos, rico en cañaduzal, ambiente majestuoso, riqueza cultural, el Valle del Cauca. Hortxe abestu du nire egongorak ez, riqueza cultural, kultura aberastasuna eta hori izan liteke. Behintzat aurreko asteartean ere Atlantika aldiaren inguruan aritu ginen eta bueno, kontatu genizki zuen Josean Ruiz de Azua zuzendariaren eskutik. Gertatuko zirenen inguruko hainbat xehetasun, baina gertatu dira. Badakit June Romatet gainera ibili dela? June? Bai, ibili naiz, gauzatxo batzuk ikusi ditut. Nik leheno aipatu dieten zulei, Madrien egon behar izan dut asteburuan, baina kuriosoa da, zen Madrien egonda ere Atlantika aldia pila bat irentsi dut, sare sozialetan jende inguruko lagun, artista pilo bat egon direlako bertan, eta, bueno, lehen ikusi dugu, ez, Nidia eta Olaiaren arteko bideotxo hori, eta egia esan enbidiaz eta penaz, baina batutan gertatzen da, duela urte batzuk. Urte askotan izan naiz bertatik bueltaka, baina aurten ezin izan dut, asko izan dira ali izan dutenak, June, zu bezalaxe, jendetzan mordo egon da bertan. Pila bat. Eta egia esan gozatu dute, zelena aipatu duen bezala, Nidia eta Olaiaren artekoa, Femina eta Asurmenditarren artekoa, eta beste inbate elkartze egon dira, dantzarako giroare egon datorreko inguruan, eta otorduak, janari oso. Hori ere, Futrak oso onak daude bertan. Iaia aurrera genezake, valorazio oso positiboa dela, ikaragarri ona izan dela, eta 10. urte hurrena behar bezala bete dutela, baina guk esan beharrean uste dut horeretako alkateak esatea ala baldin bada behintzat hobea izango dela. Aizpea otagi, eguerdion eta ongietorri bigarren kafera. Eguerdion da, eskarrik asko, gonbidapenagatik. Aizu, esan dugu guk, zuk esan aurretik, baiestatu akaso, 10. edizio honek aho zapore oso gozoa utzi dizuela, ezta? Bai, egia esan berresten ditut zuen hitzak, egia esan giro oso polita eduki dugu, 4 egunetan zehar, oroar jendeak transmititu diguna oso positiboa izan da, bertaratu direnek eta herrikidek eta adierazi digutena oso positiboa izan da, egia esan sekulako kalitatea izan duten emanaldiak izan ditugu, eta batez ere esango nuke Atlantikaldiak transmititu nahi dituen balio horiek oso presente eduki ditugula, eta hori oso unkigarria da, ez? Azkenean Atlantikaldiak jaialdi bezala baditu balio batzuk, transmititu nahi ditu eta landu edo erain nahi ditu balio batzuk, eta uste dut oso presente egon direla, eta hori benetan da pozik egotekoa. Eta ia esan lantaldea ere, urte guztian zehar Atlantikaldiarekin buru belarri dabilena gustora dago, pozik dago, eta, ia esan ondo egindako lanak, ekarri du kasu honetan, uzta ederra, aurtengo edizioarekin, eta egia esan oso pozik gaude. Zenbat indar ikusi dugun, aipatu ditut nik lehen elkartze horietako batzuk, ondo deituko diegu, ze izena badute itxas elkarrizketa horiek, edo artista ezberdinen artean gertatzen direnak, eta hor,
bueno, bai Asurmenditarrak, Bea eta Idoia Asurmendi eta Femina, aizpen artekoa gertatutakoa, Nidia Gongora eta Olaia Intziarteren ere aipatu dut, Kimu Txalaparta eta Iguaren artekoa asko izan da, eta eman du, oso momentu, esango nuke unkigarriak, ez pixkate programa bat osatzen denean norbaitek espero du, honek artistikoki, eta kaso, pixka filosofikoki edo, balio bat badu, baina gero gertatzen denean, beste balio bat dauka, ez? Eta zuk aipatzen zenituen balore horiek eta askotan hitz horietan eta elkar aritze horretan ere gertatu dira, ez? Bai, egia esan oso artista indartsuak eduki dugu, eszenatoki gainean sekulako indarra, ez? Transmititu ditugun, bereziki emakumeak eduki ditugu, esan aurtengo programan emakumeen presentzia izan da oso indartsua, eta beraiek indar eta energia ikaragarria transmititu digute eszenatoki gainean, baina zuk ondo esan bezala Atlantikaldiaren ikurretako bat bada, itxas elkarrizketak, ez da hori badira, nolabait Atlantikaldiaren nortasun ikur garrantzitsua, gauza zoragarriak ikusi izan ditugu, eta uste dut aurtengoa ere ez dala salbuespena izan, ez? Itxas elkarrizketa hoien bidez badakizue, bertako artistak eta, beste munduko beste txokoetatik datozenak, elkarrizketan jartzen ditugula, proposatzen diegu, elkarlanean, Atlantikaldirako zerbait berezia sortzea, lankidetza bat sortzea, eta ia esan oso gauza unkigarriak eta zoragarriak ikusi ditugu, ez? Nik uste dut, lehendabiziko egunean behintzat, ostegunean bertan, Femina aizpak, argentinarrak, Asurmendi aizpekin, eszenategi gainean erakutsi zigutena oso ederra izan zen, baina transmititu zigutena ere hitzez, ez? Eta transmititu zigutena oso ederra izan zen, nabarmendu zutelako, hasieratik, elkarre ezagutu zuten momentutik, sekulako konexioa, ez? Sortu zala, eta egia esan oso denbora gutxian, gai dira, ez? Oso jatorri eta toki desberdinetatik datozen sortzaileak, elkarrekin lanean jarri eta gauza zoragarriak eraiki eta transmititzeko. Eta nik uste dut, lehendabiziko egunetik bertatik, Femina eta Asurmenditarrek hori transmititu ziguten da izan da, ez? Jaialdiko konstante bat, oso lankidetza ederrak ikusi ditugu, eta nik uste dut badala Atlantikaldiaren ikur bat, eta horretan, legin handia egiten jarraitu behar dugu, ez? Benetan transmititzen du, jaialdiak transmititu nahi duen hori, ez? Azkenean sorkuntzaren bidez oso toki desberdinetako pertsonek sekulako zubi ederrak eraiki ditzaketela, ez? Musika estilo ezberdinak, generoak, jatorriak, eta esango nuke baita formatuak ere, ez? Espazio handiagoetarako proiektu, ez da egin nolabait, gorputz gehiagoko proiektuentzat, eta baita gauza xumeagoentzat, holtza txikiagoetan aritu beharreko horientzat ere, lekua egon dela, eta denak izan duela, ez? Arrakasta iaia parean, jende ibilida bateri bestera gozaltzen, ez? Egia da, Atlantikaldiak, lau eremu euki ditu, azkeneko urteetan, aurten 5. ere gehitu zaio, dantzari eskenitako baturrekua eremu horrekin, baina gainontzekoan musikari eskenitako espazioak lau izan dira, eta egia da, saiatzen garela, espazio bakoitzak bere, nortasun euki dezan ere, eta, formatu eta estilo desberdinetako musika estiloak nolabait biltzen, ez? Eta guztiak dauka tokia, bai oihartzun handiko eta jendetza ikaragarrian mugitzen duten kontzertuek, eta baita behar bada, ezagunak ez diranak, baino sekulako hau kalidadea, ez? Bermatzen dutenak, eta hori da, nik uste dut Atlantikaldiaren beste ikurretako bat, askotan artistak ezagutu ez arren, bertaratzeko gonbidapena beti dagoela ondo gure egitea, zeren ikusiko duguna beti izango da kalidade handikoa, ez? Eta zentzorretan espazio bakoitzak bere nortasuna dauka, eta, goxotasun desberdin bat transmititzen du espazio bakoitzak, baina guztiek dute tokia Atlantikaldian, talde handi zein txikiek, bertakoek zein munduko beste txoko batzuetakoak, eta hori da hain justu Atlantikaldiaren ere handitasuna. Tira, izpeotei horretako alkaterekin ari gara izketan, Atlantikaldiaren 10. edizioa amaitu da, mugarri ere bada, nola baitez, zenbakiek badute, pixu hori batzutan aizpea 10 edizio osatzeak, ez da egit antolakuntzak, programazioan aritu direnek, lanean aritu diren beste
jenderen artean, ze sentsazio bildu duzuen, bueno, gara astelena da, iaia biltzeko aukera handirik ez da izan, baina ez dakit 10. hori garo eta dagoeneko 11. pentsatu, ez dakit etapa berri batez, baina, bueno, beste 10 bila eta badagoen horrelako sentsaziorik, ez pixat mugarria gainditu eta ondo gainditu izanaren. Bai, egia esan hori. Oraindik ez dugu kasik elkarrekin egoteko aukerarik izan, baino bai, bueno, etorreko da, ez, valorazioak eta egiteko tartea, eta bueno, ja dagoeneko, ez, behin edizio bukatuta, tokatuko zaigu berehala hurrengo edizioan pentsatzen hastea, baino egia da, bueno, mugarria batzela aurtengoa, 10. zelako, eta bueno, nik uste dut jaialdiaren beraren leloa ere, ez, bazala, nolabait 10. urte hurren hori ospatzeko modua, finean esaten genuelako, bueno, bitakora, ez, Atlantikaldiaren aurtengo leloa izan dana, bitakora azkenean bidaia kuaderno bat da, bidaia kuaderno horretan bagoaz apuntatzen, ez, bueno, bidaian bizi izan dakoa, ikusi izan dakoa, sentitu izan dakoa, eta egia esan 10 edizio hauetan asko izan dira bizi izan dako, bueno, une eta bizipenak, bitakora hori guztion artean osatzen joan gara, sortzaileak, herritarrak, herriko eragileak, guztion artean sekulako bitakora idatzi dugu, baina, bueno, esaten genuen bitakora den leloa ere batzela, edizio berriak ospatzen joateko desio eta konpromiso baten erakusle ere, ez? Eta horri berriak idazteko desioaren erakusle ere izan behar zuela, eta zuk ondo diozun bezala uste dugu 10. urte honek adierazten digula edo erakutsi digula Atlantikaldia dagoeneko oso kontsolidatuta dagoen jaialdia dela, toki bat duela jaialdien artean, eta baita gure bizitzetako agendetan ere toki kutxuna duela, eta guretzako hori sekulako lorpena da, 10 urteko bidaia honetan Atlantikaldiarekin lortu dena lortu izana. Aizpeotagi horretako alkatea zorionak dagokizuenagatik lantalde guztiari eta horre ekimenean aritu zareten guztioi, hartu arnas eta atxeden, ze errenteriak ez du arnas gehierik hartzen herri kulturalki dinamiko eta indartsua da, eta urriaren bat ere bueltan duzue, kilometroak jaiak ere hartuko du herria, eta tira, hortarako indarra gorde beharko dituzue, beraz, izango du aitzakiarik ziurrenik laistra xamar horri ere helduta berriz ere aitzeko. Besarka da ondi bat eta segi horrela danean. Desarkada bat eta nahi dezuen arte. Eskerrik asko. Eta guardiko 12ak bueltan ditugula agurtu behar dugu dagoeneko gaurko saioa, June Romatete Ibarguren, datorren astelen arte. Astelen arte. Zinemaldiaren giroan ikusiko du elkar dagoeneko. Vale. Ostiralean dagoeneko Donostian izango garelako, Goiuri Zeizarandia. Bihar arte animo. Bihar arte. Eta zuek entzule, geratu hemen informazioaren txanda orain, naiz irratien, gu bihar itzuliko gara. Adio! Keep calm and bigarren kafea.